Gaur, bigarren eskolae jardunaldiak aurkeztu nahi dizkizuegu, 2017-18 ikasturtea amaitzeko eta eskola hezkidetza programan parte hartu duten ikastetxe pilotuei egindako lana eskertzeko eta aitortzeko jardunaldiak. Ekainaren 15ean, ostiralean, egingo ditugu eta baluarten elkartuko gara goizetik arratsaldera luzatuko den saioan. Eskolae programan parte hartu duten ikastetxeak eta egin duten praktika onak aitortzeko eta eskertzeko ekitaldiaz gainera, bide luzea izatea espero dugun ekimen berri bat ere hasiko dugu ostiralean. Hezkidetzaren eta berdintasunaren inguruan lan egin duten emakumeak ezagutzeko eta gogoratzeko eskolae erreferente diren emakumeak egitasmoa. Aurten lehengoz, 3 emakumeren lana aitortuko dugu ekitaldi honetan. Usua López, Amparo Tome eta Teresa Zabalegi emakumeek. Eta egitasmo honekin bat egingo du gurekin Nafarroako gobernuko presidente Usue Barkosek ere. Berak banatuko baititu oroigarriak arratsaldeko 6:30. Ostiralekoa, eskolae ikasturtearen amaiera bikaina izatea nahi dugu. Hezkuntza departamentuak hasi duen 2017-2021 hezkidetza planaren lehengo aldia amaitu dugun honetan. Dakizuen bezala, eskolaek 4 ikasgai nagusi ditu ardatz. Desberdintasunaren aurrean kritiko izate eta arduraz jokatzeko ikasbidea, autonomia, zaintza eta independentzia pertsonala, lidergoa, ekintzailetza eta parte hartze soziala eta sexualitatea eta tratu ona. Lehengo ikasturte honetan, 707 pertsona aritu dira formakuntza saioetan eta 417 lagun inplikatu dira 16 ikastetxe pilotuetan. Aurtengo esperientziak balio izan digu proposatutako eredua aztertzeko eta txekeatzeko balio izan digu eta tutoretza taldeekin batera aritu diren 9 talde parte hartzaileen proposamenak egokitzeko. Guztiak ere, esperientzia baligarri eta garrantzitsuak.